Egunon, eta ongi etorriak Gasteizko udaletxearen aldaketa komunitariorako bulegotik eskaintzen diren webinarretara. Gaurko saioan, energia komunitateen finantzaketaz eta iraunkortasun ekonomikoa hitz egingo dugu. Zehazki, webinar honetan, energia komunitateen barruan dauden proiektuak aurrera eramateko eredu ekonomiko posibletan murgilduko gara, baita horientzako finantzaketa aukeratan ere. Ikusten duzuenez, aurrean daukazue 10 saioen izenburuen laburpena, eta komentatu dizuedan moduan, gaurko saioa 7. Finantzaketa eta iraunkortasun ekonomikoan murgilduko gara. Saioan zehar, honako gai hauek aztertuko dira. Lehenengo puntuan, energia komunitate batean izaten diren eragileak aztertuko ditugu, komunitatearen barruan dituzten rolak eta interesak identifikatu ahal izateko. Horrela, alde guztientzako negozio ereduak ezarri ahal izateko. Bigarren gaian, balizko eredu ekonomikoak eta finantzaketa moduak garatuko ditugu. Bai finantzaketa pribatua, baita ere finantzaketa publikoari dagokionez dauden diru laguntza bide ezberdinei buruz hitz egingo dugu, eta baita ere finantzaketa alternatiboari buruz eredu ezberdinak aurkeztuko dizuegu. Azken puntu batean, iraunkortasun ekonomikoa hitz egingo dugu. Energia komunitaterako eredu ekonomikoa garatzerakoan, garrantzitsua da argizatea zein diren energia sektorean jarduerak eta zein eragilerekin izango dugun harremana, edo zein izan dezaketen zereginak komunitateen barruan jakitea. Haien interesak identifikatzeko eta azkenean inplikatutako aldeentzat zentzua izango duen gobernantza eta ekonomia ereduak ezartzeko. Ikusten duzuenez, hauek dira energiaren sektorean inplikatutako eragileak, zehazki sektore elektrikoan. Jarraian ikusiko dugu zer eginkizun dituzten eta zer harreman izan dezaketen energia komunitateekin. Aktore edo eragile tradizionalei dagokionez, lehenengo aktore garrantzitsua ekoizlea da. Elektrizitatearen salmentaz arduratzen dena eta etekin ekonomikoa ateratzen duena horrengatik. Gastuak inbertsiotik eta lantegiaren eragiketa eta mantentze gastuetatik etor daitezke. Autokontsumoko instalazioetan, soberakinik gabe modalitatean, ez dago produktore figurarik. Aldiz, soberakinak dituzten instalazioetan, titularra den pertsona agertzen da ekoizle gisa normalean. Eta kontsumitzaile elkartuetako bat edo beste pertsona fisiko edo juridiko bat izan daiteke. Garraioari dagokionez, Espainian, Red Eléctrica de España monopolio naturala du eta goi tentsioko sareak kudeatzeaz arduratzen da, eta hornidura elektrikoa bermatzen du baita ere. Estatuak arautzen du haien ordainsaria eta kontsumitzaileen fakturen bidez finantzatzen da. EKB, energia komunitateekiko duten interesa, haien proiektuen sorkuntza banatua hobeto kudeatzeko tresna garatzea izan daiteke, baita sistema elektrikoan egonkortasuna bermatzea ere, instalazio berriztagarri berriak sartzeagatik. Banatzailei dagokionez, besteak beste, instalazio berrien sarerako konexio puntuak emateaz, merkaturatzailei pasatzen zaizkien kontsumoen neurketaz eta irakurketaz arduratzen dira. Eta banaketa sareko goberaz eta matxurez ere baita ere arduratzen dira. Diru sarrera kontsumitzaileen fakturen araututako tarifetatik datoz, eta energia komunitateek elkarrekin behar duen agentea da, haien instalazioen konexioa kudeatzeko. Merkaturatzailea, bere eginkizuna kontsumitzailei energia saltzea da, haiekin sinatzen diren hornidura kontratuen bidez. Horregatik, energia fakturatzen diete erabiltzailei, eta halakorik balego, soberakinen konpentsazioa izapidatzen dute. Beraz, diru sarrerak energia komunitateari energia saltzetik etorriko dira, sortzen ez dituen uneetan. Kanpoko merkaturatzaile batek alde batetik zerbitzuak eman diezazkioke energia komunitateari, baina baita bertako kidea izan alda ere. Kontsumitzaileak, energia komunitateko kideak,
energia kontsumitzen dutenak eta faktura elektrikoa edo energia komunitatearen kuota posibleak ordaintzen dituztenak dira. Kasu honetan, ez dute parte hartzen inbertsioaren aldean. Energia komunitateekin lotutako rolei dagokionez, lehenengo figura bezala prosumitzailearena aurkituko genuke. Hauek energia ekoizten eta kontsumitzen duten pertsonak osatzen dute. Diru-sarreren fluxu posibleen artean, instalazio fotovoltaikoaren energia salmentari dagozkionak edo soberakinengatiko konpentsazioa eta sarean kontsumitu gabeko energiagatiko fakturen murrizketa bera izango lirateke. Bideratzaileak beren erantzukizuna estalkiak, lurzoruak edo beste azpiegitura batzuk erraztea da. Sorkuntza berriztagarriko sistema bat instalatzeko, fotovoltaikoa adibidez edo mini-eolika, edo beste teknologia batzuk izan daitezke. Halaber, alokairuko espazioaren edo azpiegituren egoera ona ziurtatu beharko dute. Espazioaren alokairuagatik edo kontsumorako energia ekarpena emateagatik jasoko dituzte diru-sarrerak. Hala ere, dohaintza doakoa izan liteke horrela adostuta daukate energia komunitatearekin. Inbertitzaileak komunitate baten proiektuan inbertitu dezaketen pertsonak dira, baina ez da beharrezkoa kostua beste bide batzuetatik finantzatzen bada. Diru-sarrerak inbertsioaren errentagarritasunetik etorriko lirateke. Energia kudeatzaileari dagokionez, komunitatearen barruan energia fluxuak kudeatzeaz eta optimizatzeaz arduratzen den pertsona izango da. Diru-sarrerak zerbitzu horrek komunitateari egindako ekarpenagatik sortuko lirateke. Energia komunitatearen kudeatzaileari dagokionez, energia komunitatea beraren kudeaketa integralaren erakunde arduraduna izango da. Diru-sarreren fluxua emandako zerbitzuengatik izango liteke, nahiz eta kasu askotan energia komunitateen parte hartzen duten pertsona batzuek beren gain hartzen dute eginkizuna. Biltegiratzaile sistema izatekotan, badago beste figura bat, biltegiratzailearen titularra dena. Hauek energia arbitrajea egitea arduratzen den pertsona da. Biltegiratuz gero, biltegiratzen den energia nola kudeatuko den arduratzen dena. Diru-sarrerak gordetako energia horren salmentatik etor daitezke. Finantzaketa ereduei dagokionez, hasiera batean aipatu dizuedan bezala, 3 bide desberdin daude: pribatua, publikoa eta finantzaketa alternatiboa. Hauetako kombinazio bat egitekotan, finantzaketa hibridoaz hitz egingo genuke. Finantzaketa pribatuaren barruan ESEen bidez egin daiteke. Hauek, proiektu energetikoen kudeaketa integralaz eta finantzaketaz arduratzen diren enpresa espezializatuak dira. Eredu komun bat da, ESEek bere gain hartzea energia proiektuaren hasierako inbertsioa eta martxan jartzea lehenengo instalazio bat. Ondorengo gastu operatiboak eta energia kudeaketako zerbitzuak barne izan da. Inbertsioa berreskuratuko dute energia fakturen, erabiltzaileen energia fakturen sortutako aurrezkiekin. Energia komunitatearen eta ESEren arteko zuzeneko kontratuak direnez, energia komunitateak arduratuko da parte hartzaileen kuotak biltzeaz, eta ESErekin itxaratutako ordainketa guztiak egiteaz. ESEek eraginkortasun energetikoko edo sorkuntza berriztagarriko proiektuak eskaini ditzakete. Kontratua amaitzean aktiboak, hau da, instalazio fotovoltaiko bat adibidez, energia komunitatearen jabetzakoak izan daitezke. Abantaien artean dago kideak ez dutela hasierako ordainketa handirik egin behar, kudeaketa energia enpresa profesionalei dagokie, eta arrisku operatiboak murriztu egingo dira. Hala ere, desabantaia batzuk ere badaude, benetako errentagarritasuna parte hartzaileen benetako aurrezkien mende dagoelako, eta enpresa batek kudeatzen duenez, energia komunitateak nolabaiteko independentzia galdezake altal teknikoan. ESE batekin kontratua izterakoan, energia komunitateak puntu hauek hartu beharko ditu kontuan kontratuan. Zerbitzuaren irizmena, zer aktibo instalatuko diren, zer obra mota egingo diren, eta proiektuaren alderdi operatiboan zer zerbitzu mota sartuko diren. Ondoren, sorkuntzari eta kontsumari buruzko azterketa energetiko on bat egin beharko da.
ezeren itzultzeko kuotaren prezioa finkatu ahal izateko. Finkoa edo aldakorra izan daiteke KPI-aren edo energia prezioaren arabera. Baita ere, zehaztu egin behar da, halaber, kontratu denbora eta kontratuaren itxiera zein baldintzatan egingo den. Azkenik, garrantzitsua da, bermak edo zigorra zehaztea bi alderentzako. Bankuekin egitekotan, mailegu berden lerro espezifikoekin egingo litzateke. Bankuek errentagarritasun handia ikusten baitute energia proiektuetara. Horrez gain, inbertsio funtsak sortu dira etxeko autokontsumoko bezeroentzako merkataritza produktuetarako proiektu handiak edo mailegu pertsonal bereziak garatzeko. Banku etikoak bereziki banku etikoekin bereziki egokia da energia komunitateen proiektuak finantzatzeko. Gizartea eragina duten proiektuak finantzatzen dituzten erakundeak direlako. Finantzatzeaz gain, beste jarduera batzuk bidez ere eredua sustatzen duten eragileak dira. Hala nola, sariak, argitalpenak eta aliantzak martxan jartzen dutelako. Era berean, nola ez, proiektuak energia komunitatearen parte hartzen duten pertsonen funts propioen bidez finantzatu ahal da. Pertsona bakoitzaren finantza-ahalmenaren araberako kuota edo ordainketa zuzenak ezarriz. Hala ere, normaleena da ordainketa proiektuaren hainbat etapetan egitea. Oro har, funtsezko mugarrien amaieragarekin lotuta. Funts propioekin finantzatzearen abantailarik handiena hasieratik proiektuaren titulartasuna energia komunitateari bermatzea da. Finantzaketa publikoen artean, administrazio publikoek lizitazio publikoen bidez finantzatu ditzakete energia komunitateen proiektuak. Besteak beste, komunitatearen sorrera, bideragarritasun azterlanak, aholkularitza, komunikazio materialak, energia bulegoak edo azpiegituren instalazioa. Laguntza programei dagokionez, finantzaketa programa espezifikoa daude Estatu eta Europa mailako energia komunitateentzat. Horren adibide da Europa City Facility programa. Proiektu energetiko jasangarri sartzeko azterlanak eta planak finantzatzen dituena. Europa mailan Horizonte Europa, LIFE eta Interreg programak ere badaude. Horizonte Europaren kasuan, I+D proiektuak finantzatzen dira. Europako esparruaren barruan, eta aktibo berritzaileak dituzten proiektuak izaten dira. Interreg programak berriz tokiko agintaritzei eta eskualdei lotutako proiektuak ditu ardatz. Udalerrietan eta lurraldean kohesioan eragin handia izan dezaketen proiektuak garatzeko finantzaketa lerro batean. Estatu mailan, Espainian, IDAE da energia komunitateekin lotutako proiektuetarako diru laguntzen eta finantzaketaren programa espezifikoa gauzatzen dituen organismoa. Hala nola, energia komunitateko bulegoak, EKB-ak adibidez, abian jartzeko implementatzen ditu diru laguntza bide ezberdinak. Programa horietako asko Europar Batasuneko funtsetatik datoz, hala nola Next Generation funtsetatik, energia eta klimaren eta funtsetatik. IDAEk energia eta klimaren plana nazionala integratuaren barruan 2021-tik 2027 arte abian dagoena, zuzentarauei jarraituz eta berreskurapen aldaketa eta resilientzia planaren esparruan, energia komunitatei laguntzeko ekosistema bat diseinatu zuen 2021 batean, hainbat programaren bidez. Ez daude zuzenki bideratuta energia komunitateentzat, baina EBko diru laguntzak badaude abian urte honetatik hurrengo urtera arte. Dena den, energia komunitateen parte hartzen duten profilaren arabera, diru laguntzaren ehunekoa aldatu egingo da. Zehazki, jarduera ekonomikoa duten kide eragileak parte hartzen badute. Enpresaren tamainaren arabera, jaso beharreko gehienezko kuantia desberdina izango dute. Gasteizko udaletxetik, hemendik gutxira, abian jarriko da energia komunitateentzako bigarren deialdiaren diru laguntza.
Hau, 2025ko amaieratik 2026ko martxora arte egongo da irekita, eta diru laguntzaren montu osoa 700.000 eurokoa da. Bi finantzaketa eremu ezberdinduko dira, alde batetik lehenengo eremua auzo kalte berenentzako, eta bigarren eremu batean udalerriko gainerako auzoentzako eta kontseiluentzako. Diru laguntza lau kontzeptuetan ere ezberdintzen da, besteak beste ibilgailu elektrikoak 200 kilometroko baino gehiagoko autonomia duten hibrido entxufagarri edo erregai pientzako, eta kontuan hartu beharreko oso atal garrantzitsua da gutxienezko 5 partaide parte hartu beharko dutela energia komunitateen barruan. Zehaztasun gehiago emango dizkizuegu EKBtik oinarriak behin argitaratuta daudenean. Finantzaketa alternatiboari dagokionez, bi finantzaketa ezberdintzen dira, alde batetik crowdfunding, pertsona askori proiektu bat finantzatzeko diru kopuru txikiekin laguntzeko aukera ematen dieten online plataformak dira. Kasu honetan, energia proiektuaz ari garen ez hitz egiten energia proiektuentzako. Crowdlendingen kasuan ere plataformak dira, baina inbertitzailei aukera ematen diete energia komunitatei dirua mailegatzeko interes baten truke. Mikroinbertitzaileentzako finantzaketa kolektiboko plataformak dira. Beste aukera batzuk, leasing eta renting izan daitezke, leasingean enpresa instalatzaileak edo finantziero batek instalazioa erosi eta EKBri alokatzen dio epe jakin baterako. Azkenean, energia komunitateak instalazioaren jabetza eskuratzen du, ondar balio bat ordainduta. Rentingaren kasuan, leasingaren antzekoa da, baina ez du erosteko aukerarik kontratuaren amaieran. Energia komunitateak instalazioa aldi batez erabiltzeagatik ordaintzen du, eta azkenean errentatzailearen jabetzakoa izaten jarraitzen du instalazio hori. Proiektu finantzaren ebaluaziorako oso garrantzitsua da kontzeptu hauek ikustea. Horretarako, kontzeptu hauen definizioa aurkeztuko dizuegu. Capexa, hasierako gastua beharrezko ekipoetarako eta azpiegituretako den indikadorea da, adibidez, fotovoltaikoa instalazioa martxan jartzeko, ez? OPEXa, gastu operazionalari dagokio, enpresa baten aktibo fisikoak mantentzeko edo hobetzeko erabilitako kapitala kontuan hartuta, adibidez, langileak. Bana, urteko balio garbia, proiektua edo inbertsio baten kobrantzak eta ordainketak eguneratzearekin lotuta dago, balizko irabaziak edo galerak ezagutzeko. Tirrari dagokionez, itzulerako barne tasa da. Inbertsio batek eskaintzen duen errentagarritasuna egindako inbertsioaren gaineko irabazien edo galeren ehuneko. Eta azkenik, paybacka inbertsio baten hasierako kapitala berreskuratzeko behar den berreskurapeari dagokio. Finantza adierazleek aukera ematen dute inbertsio bat aldekoa den ebaluatzeko. Adierazle horiek kalkulatzeko formula eta tresna espezifikoak badaude, baina dena den EKBren bitartez aztertu aldiren zenbakiak izan daitezke. Banari dagokionez, emaitza gisa bana positiboa lortzen badugu, inbertsioa errentagarria izango da. Gutxieneko itzulera itxaropenak gainditzen dituelako eta zirako inbertsioa berreskuratzen duelako. Eta TIR-aren kasuan, zenbat eta altuagoa den TIR zenbakia, orduan eta handiagoa izango da inbertsiotik espero den errentagarritasuna. Balantze ekonomikoari dagokienez, sarrera eta irteeraen irteera ezberdinak ikusten ditugu pantailan, alde batetik inbertsioari dagokionak, bestetik gastuei, eta behin martxan jartzen denean instalazioa diru sarrerei dagokionak.
Negozio plana eta finantza irakortasuna etorkizunean garantizatzeko energia komunitateek irabazi asmorik ez izan arren negozio eredu iraunkorra lortu beharko dute. Horregatik, beharrezkoa da finantzak ebaluazio zehatza egitea, proiektuaren rentagarritasuna eta iraunkortasuna zehazteko. Ordainagirietan zuberakinak erabilera eskubideak edo horrezkeak saltzetik etorretako mozkinak energia komunitateak ezarritako helburu hauetan bereinbertitu ditzakete. Beti ere, lehen mailako jarduera alde batean uzten ez badute. Gobernantza parte hartzaile guztiekin batera sortu behar da, mundu guztia eroso egon dadin erabekiekin. Alderdi ekonomikoa kontuan hartzeaz gain, finantzak eta iraunkortasunak proiektuaren gizarte eta ingurumen alderdiak ere hartu behar ditu kontuan. Beraz, laburpen gisa, kudeaketa ekonomikorako 3 eredu aurkezten dira. Autokontsumo kolektiboa, bertan erabiltzaileek instalazioak sortutako energia kontsumitzen dute eta soberakinak sarera sartzen dituzte. Zerbitzu energetikoen enpresa batekin lankidetzean aritzea, enpresa horrek instalazio fotovoltaikoa instalatu eta kudeatzen du, sortutako aurrezkien zati baten truke. Eta azken modelu eredu bat, energia salmenta, PPA deitzen den ereduaren bitartez. Bertan energia komunitateak bere kideei saltzen die sortutako energia aurrez ezarritako prezio batera. Negozio plan eta finantzazio iraunkortasunerako plan honetan ziurtatzeko urrats hauek egin beharko lirateke edo jarraitu beharko lirateke. Hasiera batean erabiltzaile kopurua zehaztu beharko da, behin kopuru hori zehaztuta dagoenean sortuko den energia kalkulatu beharko dugu eta energia eratzen den edo ekoizten den energia horrengatik autokontsumoaren 100% kalkulatuko dugu. Erabiltzailerentzako aurrezkiak kalkulatuko dira zuzenean eta momentu horretan finantzaketa aukerak aztertuko dira jakiteko nola ordainduko den instalazioaren lehenengo inbertsio hori. Azkenik, kalkulatuko da peibaka jakiteko zenbat urteetan berreskuratuko dugu jarritako dirua. Honekin amaitzen da gaurko 7. sesioaren edo webinarraren azalpena, besterik gabe, mila esker gurekin egoteagatik eta beste batera arte.